hasten da Euskara ari du izeneko ekimena. Aste osoan, Euskararen egunaren inguruan, hainbat ekitaldi antolatu ditugu, eta gaur hemen Euskaldun berriei omenaldi bat egingo diogu. Izan ere, behaiek gabe ezinezkoa da Euskal Herria euskalduntzea, eta horregatik omenaldi publiko bat egitea pentsatu dugu. Gaurkoan, eta omenaldi hau hasteko, hemen txaitugu abesbatzak eta txistulariak, eta lehenengo kantu bat egingo dute Euskaldun berrien omenez. Badakizue, Euskaldun berri edo Euskaldun zar berdin du, ez? Denok gara Euskaldunak. Euskaldun berri izatea ez da lotxatzeko moduko ez zer. Suposatu dit poza hundia, eta superatzean akan lotza guztia, eta animatzen dut jende guztiak gogogarekin posible dela. Eta oso arrozen dituko dela. Eta gora euskera. Oltza gainera igo zaizkigu, gaur ere lagun ugari, aire berri bat eman nahiean, denona den euskerari, lanean ondo zabiltzateta, gogotxu horretan ari, beraz eskeskaintzan luzatzen diot, onartu nahi duenari, beste batean etor dadila, nerekin bertso kantari. Garrantzitsuena euskera, Hernanin euskera ari du esan ahal izateko, ez? Euskerarekin aritzea, euskeraz aritzea, hori baita euskera ari du, eta espero dezagun aurrerantzean ere guk, nik eta guk udaltik ere animatzea ari zeaten guztiei azken urte hauetan aritu zeaten guztiei hemen ikusi ditugu adibide batzuk, eta aurrerantzean ere euskerarekin aritzea animatzea. Ea logo hau urtetik urtera tanta gehiagorekin osatzen dugun. Animo eta segi aurrera. Egunon, kaixo eta ongi etorria aurtengo mintzodromora. Aurtengoa antolatzen den 3. izango da. 3. mintzodromoa 3. baina goxodromoa lehenengoa.
Ze orain arte, hango batzuk baiet esan dute, hoi kotzak pasa izan ditugun atxegin kostea hortan. Osa, gaur kontentu hemen denak. Irrintzia entzute zuenean, ordenadamente lehen bezala oso ondo, txiki, aldatik goizea eta ere. Bai? Bueno, beste gabe ongi etorria eta gozatu. Gauza baratzetik, freskoara, Gero, zuek erosketak egin ondoren, begiratzen duzue kontuari... Irakaslea zea. Republika Dominikanakoa Zara, oso Zara. Bale, oso do, eseri eta segi bizketan. Eta nik uste hasi garen moduan, bukatu behar zenukela mintzodromo hau. Altza ipurdiak aurkitatik, lehenengoa txalo bero fuerte bat zuentzat, eta bigarrenez, gaurko hau pagu eta txalo zaparralek beroen agatik daigu! Badakigu sobera ere zer egundan gaurkoa, ezta? Euskararen eguna, abenduaren 3. Gaur berriz, egitasmo horren barruan kokatu dugun horrelako ekimen bat ekarri dugu Zumitza taberna honetara. Irakurraldiak izena eman diogu. Eta zein da kontua irakurraldiak ekimen honetan? Nolabait euskal testuak, euskal hiztunek kalera ateratzea. Kalera edo taberna ibiltzea ahotan, ezta? Horretarako, herriko jendeak irakurriko ditugu testu horiek, baina ez ditugu hori bere gordintasun horretan utziko, pixka bat girotu egingo ditugu, musikari paregabe hauen laguntzarekin, eta baita errematerako bertsolarien laguntzarekin. Bueno, nik aukeratu duten testu zatia da, Daniel esate guarten erraiak eleuriko zatitxo bat. Eta honela dio. Irena beti idealizatu nahi izan dut. Zenbait unetan Maga eta Oliveiraren trazak hartzen genituela sintutaraziz neure buruari. Garai hartan, humanitateak lantzen zituzten pertsonen eta zientzia aurrera eramaten zuten zientzialarien artean zegoen tartea izugarri handia zen. Amildegi bat bien artean. Doktores natuz zara, gure gorrizko adar nagiak, txampainez zedela aurpegi. Euskararen alde egin nahi duten ikasle asko daude. Gazteak dira. 12 eta 16 urte bitartekoak. Prest daude, euren borondatez, goizetan, eskolara, ordubete lehenago joateko formakuntza saioetara. Animatuta daude, euskararen alde zer egin dezaketen hausnartzeko.
bidegi barrutik ikusten laguntzen didatenak. Bada, sudur bat, barurantz usaintzera bultzatzen dauena. Badira, bidelari barruko entzuten saiatzen direnak. Bada, arnasa bat, barrura arnastera naramana. Inspirazio omen, ez da beti etxean egoten. Txepetxena esplikatu dio. Esanez, tipula bezalakoa garela eta geruz asko ditugula. Eta bide batez, esan diot ez dela esate, zida nire hizkuntza. Baizik eta nire hizkuntza data. Arratsalde olen bizi, bertxotan gara iritsi, zeren guk ere gure erara, euskeraz nahi dugu bizi. Eskerrik asko irakurlei, eskerrik asko Hernani musikaskolako musikariei, eta nola ez, Hernaniko bertsozale elkartekoei, bertsolari elkartekoei. Mila esker, gozen lurrekora. Maitasun erromantikoaren gezurrari ostikoa ematen dieten emakumeak. Ezetz esateak, ezetz esan nahi duelako mugak, norberak eta nahieran erabakitzen dituztenak. Emakume jaio izate hutsagatik, zama gehigarririk ametitzen ez dutenak. Ipurdia ukitzen dieten bagoso eta maritxuloei frenoa jartzen dietenak. Indarkeria matxista jasan izanaren errua eta ardura bere gain hartzeko prest ez dauden emakumeak. Mairi horrokari zaizkio tripak. Paizea, kontua da orkestra bat dudala sabelean. Mairi neska hankame luzeiska da. Baita zera ere, hankapuntetan ilargia ere besarkatzen dut. Arropa merke saltzen duen katetzar multinazional batek 5 solairuko megadenda distiratsua ireki du kale nagusian. Eta kapitalismoaren tenplutzarra gutxi balitz bezala, txarrena omen, jendea saldoka joan dela erostera. Iguak ibaki banizkio, nerea izango zen. Ez zuen alde egingo, baina horrela. Ezen giako txuria izango, etanik. Txuria noen maite, nik ere. Txuri libre izan nahi dut, zuekin batera. Bihotza bere amaren hizkuntzan mintzo zaio. Eta bere amaren amarenean, eta bere amaren amarenean. Oraindik, txukun egiten ez banuen ere, nire bihotzeko hizkuntza euskera zen. Nire amaren hizkuntza zelakoa hain zuzen. Nire amaren amarena, eta neure familiaren oroimena luzatzen altzen ama guztiena. Delikatua baitut egungo zuieta, hasi aintzin egin dut zonbait gogoeta. Gure arteko asko ele entzuneta, euskalduna gertzea ez baita josteta. Tekidilariekin garineagoa zela. Eskatu ziaten prentsako zerbait irakurtzeko eta gaur asko egin duten bezala, alegia blogetako eta testoak aukeratu. Bueno, oain gehiago irakurtzen dugu kasiko lako aparatutan, eta nerea berria denez erakusteko, ez, bueno. Gauza da, hau irakurretela zuzeun, bai?
Interneten kalean baino euskara gehiago. Interneteko domeinu nagusietan dauden webguneen 17% erabiltzen du euskara. Hala jakinarazi du .eus behatokiak. Euskararen kale erabilera aldiz, 13,3%koa da azken neurketen arabera. Laztanak azkartu, moteldu, aldakak mugitu. Debekuak ezin ekidin iritsi ziren, beno, bilatu nituen lehen musuak, laztanak eta bihotz taupada azkarrak. Debekuak ezin ekidin iritsi zen koitoa eta gero pixkanaka ezagutu nuen, ezagutzen noa, sexua. Debekuak ezin ekidin iritsi zen berriz ere, neure burua laztantzeko, maitatzeko autua. Ene gorputzarekin zer egin, neuk erabakitzeko apustua. Baina jaikitzen naizenean, pena hartzen du nire bihotzak. Maindire zure artean, izkutatzen direlako nire ametsak. Zertan da Euskalduno mundu ikuskera, hipermodernitateaz jantzitako gaurkotasun honetan, non naturaren datu fisikoek eta ez ideologiek edota erlijio abstraktuek antzematen diguten nolabaiteko kolapso kolektibo batea goazela. Akordura ekar ditzagun maite ditugunak eta defendatu ditzagun gure azken esparru askea balira bezala. Aspaldi, artean gazte eta berde ginela, erretratu bat egitera oso egin ziguten eskola txikian genbiltzan guztioi. Eta hala, kontent, ardaila batean ustekabeko atsedenaldi hura zela eta maestrari jarraitu gintzaizkion Elizako zimitorioaren arkupeetaraino. Zure lekua hartu duen andereak, gurekin behar ditu pairatu bereak. Amaizunaren dako ez daizke hobeak, ama ukatu duten aurdoak abeak. Badaiteke semeok noizbait oroitzea, ama zuganik izan dugula sortzea. Guarek bilaturik zure ehortzea, jartzan beharra dugu kastigu dorpea. Kaserioa dena. Azkenik, hemen ondatorren martxo, eta eguna luzatu egin zuen, gaua berriz moztu, 10 lur ere esnatzen hasi zen, ordura arte lo goixoa baitzegoen, zuaitzak eta landariak mugitzen hasi ziren, begiak irekitzen eta loratzen, kolore guztietan. Atxagaren proposamenaren arabera, euskararen jarrerarekiko 3 karikatura edo ezagutzen ditugu. Antipatikoa, bestea simpatikoa eta beltza. Baina Ulisesek bere esperoan sirenak gogoratzen dituen artean, Penelope ere eseri inda. Ni ere nekatuta nao. Poemak hola dio. Gure bete beharra txoriak salbatzea zen. Elurretan preso geratu ziren txoriak salbatzea. Hondartza aldean egoten ziren gorderik gehienak, itsaso beltzaren abarora. Ni neu izatearen beldur. Jada eguzkirik ez da. Kanpoan ilun dago. Argiak itzaldu eta gela barruan, maindire azpian, ilunpean nago. Gaurko gizarte honetan gazteok zailtasunak dauzkagula eta etorkizunan ere zailtasunak izango ditugula esatea ez da zer berria aipatzea. Eta ez gazteok bakarrik.
Izan ere, gizarte honetako dinamikak menderatu egiten gaitu. Bere engranajetatik ezinezkoa dirudi. Gelditzea ezinezkoa dirudi. Urrengo urteko abenduaren 3 arte egun bat gehiago izango dugu euskara erabili ahal izateko. Ez 365 egun, 366 baizik, beraz egunero izan bedi. Eta asteari bukaera emateko bihar ere izango dira beste hainbat ekitaldi, institutu eta ikasleek prestatu eta antolatutakoak. Mila esker guztioi eta beste bat arte. zu eta ni euskaraz jolasten ari. Euskara eguna 2015. Aupa laguna, haze poza Hernaniko plaza horrela ikustea. Eguna ederra pasatzen ari gara denen artean. Ni eta zu eta ni euskaraz jolasten ari. Gara goiz osoan. Euskararen eguna dela eta gaurkoan saiatu gara denok euskaraz hitz egiten. Baina ezin dugu ahaztu euskara bizirik nahi badugu, urte osoan izan behar duela gurekin. Horregatik pasatzen dizuegu denon artean osatu dugun lekuko hau. Hernaniko kirol talde ezberdinetan euskaraz bizitzeko eta gozatzeko. Bueno, besterik gabe ni esker denoi eta ez hartu, ni eta zu eta ni euskaraz jolasten ari. Ni esker etorri zaten guztiei eta hurrengo urtera arte. Azteko eta behin gaur ikusiko duguna da Hernanin
natura eta ahozko ondariei buruzko DVD bat. Urte askotan bizi izan du geha naturagin askoz gertugo, gaur egunean bizi izan geana baino, eta horrek nola bate jakintza bat eman digu, eta jakintza hori da gaur ikusiko duguna. Einautek ezagutzezun ingurun ez daun bat bazakan, txoritaz askozekina, eta ari erakutsi genizkin argazki batzuk eta bota zizkigun inoiz haitu ezen ditun izen batzuk. Eta hor piztu zaigun pixka bat, arra, ez, tiratzeko arra. Eta tira, hortxe hasi ginen, hasean tira bakin, anfibi bat, eta narrastiak ziala, baina ezin izan genuen aguantatu, hegaztik, ata ez zaizkigun, somorruak ata ez zaizkigun, eta bukaeran eraki genuen proiektu berri bat iritzia, burgunak eta etxaiak izen azakana. Aitzona, ala osamia, harrek umiez izkin. Horren hiru generazio, zarran generazioa aurra ziegen. Badakizue, Euskararen eguna dela eta aste bat antolatu dugula, eta gaurko dokumental honekin, dokumental eder honekin, eman nahi digula bukaera, baina beste ipe etxea jun aurretik guk eskerrak eman nahi dizkigu dokumental honetan parte hartu dezuen eta duten guztiei, eta ekitaldi txikitxo bat prestatu dugu horretako. Egaztitxori landare pizti, somorro eta abarren. Euskararen inguruan indeun aste honetan, hasiera eman genion Euskaldun berriei omenaldi eginez. Jaiotzetik euskara ezakitenei eta euskara ikastea hurbiltzen dianei eta haik esfortzu handia ikeute, euskara ezakinak esfortzu handia ikeu euskara ikasten, eta esfortzu hortan eta bide hortan euskaldunok jaiotzetik edo txikitatik euskara dakigunok gure aportazioa eta gure laguntza horrekin ikargarrizko mesedia egiteko, ez? Euskaldun berrien izenean aitortza egin nahi dizuegu zuei, Euskaldun zarrei. Hortaz, opari bana jasoko duzue Euskaldun berrion eskutatik. Uste dut, behaiek ere baukatela zerbait zuentzako. Antonio, inistorra ez, Bate zoltzatela. Gozte ja. Estik ez dakit. Baina hizkuntza bat, erabili ezean, erdoldu egiten da. Kamustu, bizitasun galdu. Ez utzi erdoltzen, erabilizazue, aldu zuen lekua eta une guztietan. Erabili, zuen aberasteko, eta ez dekitenei erakusteko. Euskara, jaldiagin plazara.